kanpainan bete-betean jarraitzen dugula eta gure goizetako kontualdeak ba ildo horretan izango dira aste hon eta hurrengoan behen gaur Elkarrekin Podemos alderditik Bizkaiko zerrendan bigarrena gonbidatu dugu geurera Miren Gorrotxetegi, egunon. Egunon. Bueno, zelan doa, que kanpaina zelan hasi duzu eta zein presiño orain arte. Pitu, egizan hasiera oso lasai izan da, bon, izaten nahi dagoen dio, baina pensatzen egia, igual mendik egun batzutara hasiko dela pixka gogortzen hasiko da nervioso urduri jartzen beste alderri batzuk eta orduan hasiko diela ja gauza itxusiak botatzen eta lakoak. Orain artekoak nahiko lasaie. Hori arrenderikoa edo lako hori kentzen baldin baitugu, orokorren bestela lasaie. Orain arteko inkestek beheranzko joerea erakusten izan dabe Elkarrekin Podemos alderdiari jagokonez, horrek zertan eragiten deutzu ezueri esaterako? Bueno, aberbitu guztu ez da gustatzen, ez da lako gauza ikustatzen zaio da noi ikustea, jende guztik esaten dola, bueno, eta fenomenal zazte. Dana dala, alde batetik ez du gehiagi sinisten, horako inkestatan, badakiolako askotan konfunditzen diela, eta askotan gainea oso bideratuta eiten diela, ezta? Oso intentzio konkretukin. Eta, gainera, kasu honetan, horre badau akatze margen bat, ezta? Eta margen horrei behitzen baldin badiozu, esalike, oza, oso gertu gare besten gandik, edo bestek gure gandik, orduan, hori margen horretan, beitu daike, gera daitezke, gora edo bera, pasatzen den jakero normalen medioko esaten dugu, bajau iten die, baino margen horretan, gorak ere bain daikeu, eta margen horretan guin dio lehenengo indarri izateko aukerare eskintzen dio. Horret ez dira, alde batetik inkestak ez diela itze santue, eta beste alde batetik gaina hori margen hori erabiltzen duela pixka gora edo bera iteko, eta guk gora iten dio margen horri. Aurrera egin daitekela, eta orain laburteko ilusioa pizteko gogoagaz ekin dutzazue kanpainari, inkestak barriro aipatuta, 140 dino ez zer egin ez dakiela. Non ilusioa piztu badago, ez dakit sinistu leiteken hainbeste egon leitekela nora esean. Minik ere bai 140 gehitxo iritzen izan, ez dakit, hainbeste ere, baina egie da badagoela jendea. Niko, edizin kasutan nik guztetan bene Euskadin jendeak kultura politiko gehiago daukela beste leku batzutan, baino ordune igual nik gehiagizko ikusten dut hori tarte hori. Egunotan gurean izan dira beste alderdi politiko batzuetako ordezkaria pe EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea esaterako, eta Madrilen erabaki horrak izateko asmoa erakutsi dabe, eta holan txik adierazi izan duzkue Euskal Agenda borrokatuko dabela azpimarratu dabe. Elkarrekin Podemosek Euskal Agendarik defendatu beharrik ikusten dau, eta zer edo zertzu osatuko leukie kasu horretan Euskal Agenda. Hoxe bitu, horrek egizan harritu iten gaitu hori Euskal Agendaren mitzorrek, ze karo, hane gortu horoko horretan iten dan politika eta iten dien legek eta die estadu osoan eragina duen legek, eta Euskadin baitere. Horren egitu esan, soldata minimo igotzen danean, edo eutanasierako legea onartzen danean, edo berdintasun legea onartzen danean, edo aldaketa klimatikorako legea aldatzen danean, gukorik, aipatzen ditut, hori guzti buruzko ekimenak tarteratu ditugulako parlamentuan, eta horrek Euskal Agendaren barruan, baina barruan sartuta dare, nahi esan gorti horrek horretan egiten dan politikan mailak eragina handia du Euskadiren gan, horretik guk daramagun agenda gorti horrek horretara Euskal Agendaren barruan sartuta dago, eta ildorretate gainera gure agenda propositiboa da lare bai azpimarratu nahiko nuke, beste alderdi begiratzen baldin badiezu ez daukate ekimen parlamentariorik estatu mailari begira politika importanteak sortzeko eta Euskadin eragina izango duten horietan. Jotari behitzen baldin badiogu, bai negoziatu egiten du asko, baina negoziatzen du obrak ekartzeko eta horrelako gauzatarako, baina ez politika egiteko legeak onartzeko. Eta hori hori Podemos, Unidas Podemosek bai egiten du, bete-betean sartzen da Euskal Agendan, eta gainera, talde parlamentario potentea beti ere, guk
70 orain arte diputatukin edo bostekin edo bikin, baino nahikotxo gehiago lortu leike Euskal Agendarako. Eta ze irakurketa egiten duzue atzo jakitera emone ben eskualdatze transferentzietako bat eskualdatzea eta gaur bueno, sinatu egingo daben AP8aren kudeak eta akordioa lortu eta gaur sinatuko daben ze irakurketa egiten duzu horren ganean. Bain momentu hontan itan delako, bueno, beti nahi dut esan PSOE eta PNV beti izan dira oso elkarrekin gobernuan aritu diren alderdiak, bai hemen, baian, orduan ikusi egin behar, erakutsi egin behar dute jarraitzen dutela hildo horretan. Edozein kasutan, beste inoiz galdetu izan zaigu, ez da, eta zuek transferentzietarako eta zelan indezue. Guk transferentziak eskatzen ditugu, noski, estatutuak gutxienez hori onartu egin behar da, gertatzen dena da, de facto, transferentziak gobernuen artean negoziatzen direla. Orduan gu ez gara inoiz gobernuan egon, baina gobernuan egongo bagina, orduan ikusi egin beharko litzateke zen, eta orain arte transferentziak manejatu izan dira elementu bezala, kasu honetan hauteskundetarako erabiltzeko. Beste batzutan, beste negozio batzuk lortu ahal izateko. Gorezagun, Podemos balin bada gobernuan transferentziak egingo dira, baina tokatzen direlako. Hauteskundeak egin arte ez dago jakiteri, baina osteko paktoi buruz tarteka badago adierazpenik, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Alderdi Sozialista eta Ciudadanos arteko gobernu bati babesa emoteko arriskua egon leitekela aitortu duzu oraintxu. Noski, bitu, gainera azpimarratzen daik ere egun hauetan ez da akorratin behar dugu aznarren garaian EAJak esaten zuela, bueno, ezin zitzaiola utzi horrelako eskumari gobernura iristen, da ez, eta gero aznarren gobernua posibilitatu zuten. Eta gainera, Arzallusek adierazten zuen publikoki nolako deskubrimentua, aznar gizona, nolako gizon negoziatzeko gizon aproposa zala eta barrekoak. EAJak beti batzutan gogorrekin ekin baldin badu ere bere posturan, baino PP, PSOE, hala, Espainiako gobernu edozein koloretakoa eusteko moduko bozka egin du parlamentuan. Eta Espainia zaharrera bueltatzeko eta atzera pausu demokratikoa gertatzeko arriskurik ikusten duzue? Bai. Hori trifatxite hori deitzen di, ez da, hori irukote hori eltzen baldin bada gobernura, argi dago badakigu baietz. Gainera proposatzen ari direlako argi eta garbi zer nahi duten. Baina PSU eta Ciudadanoseko gobernu bat ia arriskutsuagoa da. Bestea ageriago dagoelako zer nahi duten eta ze asmo duten, eta hauek badirudi zuritu ingo luketela eskumatiar politikarako joera hori. Eta hori da nik uste dut arriskurik importantenetako bat kasu honetan. Ciudadanos presidente orde zeinak, politika ekonomiko ergo beste guztiak biretuko lituzken eta gero, presidente bat egiteko litzatekena batetik bestera relaciones públicas moduko lan bat egiten, ez da? Monarka bat daukagun ezkero, olako lanetarako, berak hartuko luke paper hori, baino azkenean politika importantek direnen edukia Ciudadanosek reberak erabakiko luke. Eta hori oso arriskutsu da. Gaina zuritu ingo lukelako eskumarako joera hori. Eta autogobernurako ere, batere ona ez litzateke izango. Eskubideak berreskuratu behar dirala, gitxieneko batzuen negozio bihurtu diren eskubideak dirala aitatu izan duzue, zeintzuk hain zuzen be? Eskubideak, adibidez, autogobernurako eskubideak. Autogobernurako eskubideak dira, Madrilen erabiltzen dan, elkartrukerako zerbait. Baino gero, elkartrukerako baino negozioak barruan beti. Guk begiratzen baldin badiogu azkenengo aurrekontu hitzarmenari, zeinak horrea jotak ez da erantzule izateagatik eman zuen aldeko bozka, eta ez dakiz zenbait milioi ekarri zituela Euskadira, baina zuk ere zerrenda hori aztertzen baldin badizu, zerrenda horretan obrak dira. Danak obrak. Autopistarako hori guztien dako. Orduan, hori Euskadira dirua ekartzea da. Bestalde batetik gainera, Madrilera jotea, diru eske ez da
Horrek adierazten du politika egiteko asmorik ez dagoela, edo gobernu proiektu bat ez dagoela. Asmo bakarra da hori negozio horretan jotzea eta dirua lortzea, baino ez Euskadi denentzat. Euskadiko batzuentzat. Amaitzen joan bergara, Elkarrekin Podemosetik, zer da mahai gainean, bai gobernua osotzeko aukera auki eskero, edo gobernu baterako erabaki horrak izango bada zineke, edo gobernura heldu eskero, mahai gainean ipiniko zeunkien lehenengo gauza? Bitu, guk uste dugu, urrengo gobernua ez dela izango alderdi bakarrekoa. Hori da inkesta guztiek eta errealitateak eskintzen digun gauza bat, ezta? Orduan, guk nahi duguna da gobernuan sartu eta gainera gobernu hori zuzendu. Badakigu bakarrik ez garela egongo. Hori oso nekeza delako edo zeintzat eta guretzat baita ere. Baina guri gustatuko litzaiguke gobernu horren buru izatea. Eta gobernu buru izanez, beste alderdi batzukin, edo beste alderdi batekin, edo bikin, edo elkartzen direnekin, guk agenda soziala daukagu hor ardatzen nagusi bezala, baina agenda soziala ez da aukera bat egin beharrik. Guk oso argi daukagu, ez daukagu inolako bildurri gainera, edo zein lekutan adierazi dugu, eta beti gauza berdina esaten dugu, batzutan botu asko galduta agian leku bat hemen Euskadin ez, hemen Euskadin gure diskurtso oso ondo ulertzen da. Autodeterminaziorako eskubidearen inguruan egiten den diskurtso ondo ulertu daiteke, baina beste leku batzutan ez, eta Andaluzian eta Madrilen eta guztietan hori bera adierazten da. Orduan, oso argi daukago, agenda horiek ez daudela kontrajarriak, lehentasuna jartzen dugula horretan agenda sozialean, baina hor dagoelako beherakada eta sufrimendu gehien eragin izan duen azkenen urteotan kontua, ez da, baina horrek ez dukatzen beste alor batzuk ere, gainera, beste gauzat esan da, hauteskunde hauek oso garrantzitsuak dira, eta konstituzio gile izango galera bezala ere, naiz eta gero formalki ez dan konstituzioa aldatzen, baina materialki konstituzio gileak izango dira. Erabaki egingo dutelako urrengo hamarkadan eta edo gehiagorako politika joera nuntik norako izango dan. Ekonomian, eskubidetan, askatasunetan, eta baitare lurralde antolaketan. Beraz, guk badaukagu perspektiba konstituzio gile bat. Ba, miren, Gorrotxategi luzera egon gintzak ez berdeta, baina denpora agortu jaku, suertirik onena, eta animoz, lan egun potoloak jatortzu ez, bueno, badeuko zu ez jadagoaneko, eta beharko dozu, indarra beharko dozu, datozen egunei behar horregiteko. Ba, eskerrik asko zuei benetan, Gorrotxategi. Bai, agur.